Sonetoz osatutako liburua ondu du Arkaitzkano idazleak, postaren erdia du izenburu lan berriak, eta Donostiako Pandora tabernan aurkeztu du gaur, Sus argitaletxearen eskutik. Nik ustez pandemia garaiko kontua izan zela, ez dakit ziurgabetasun garai horretan errimak eta neurri zehatz bat izateak lagunduko zuelakoan edo auskalo zergatik, baina hasi nintzen sonetoak idazten, eta badute zerbait sonetoek adiktiboa, ez? Txokora eramaten zaituzte eta oso neurri zehatz horretan sartu beharrak egiten zaitu lotu, baina momentu batean batzuetan lortzen duzu Houdini bezala kutxa horretatik irtetea eta ezusteko lekuetara ere ailegatzen zara, ez? Erran nahi baita nolabait zuk lanaren erdia egiten duzula eta egiturak zugatik lana edo zure alde lana egiten duela beste erdia. Orduan alde mekaniko hori horrek xarma bat edo badu eta horrela sartu nintzen pixka bat sonetoaren munduan. Gaiak betikoak dira, ez? Azkenean da haurtzaroa, gaztaroa, denboraren igadura, naturaren kontemplazioa, horrelako gaiak dira. Baina egia da oraingoan lientzoaren tamaina aldatu dela eta teknika aldatu da, ez? Lehen oleoa zen orain akuarela da. Orduan horrek derrigortzen zaitu trinkotasuna handiago batera, eta hainbat gai berriro bisitatzeko eta lantzeko aitzakia ere izan da. Nola egingo nuke hau, baina bakarrik 14 lerrotan, ez? Azalarekin bereziki gustora nago, Nagorea hemen Nabarroena da, eta egia da oso ez da azala polita denik edo ez bakarrik, baizik eta oso ondo elkarrizketa egiten duela pozaren erdia tituluarekin, ez? Esfera erdi hoiekin, bi erdia, nolabait batzuei gutxi iruditu zaie tituluko pozaren erdi hori, niri nahikoa iruditzen zait, baldin eta erabilpen on bat egiten badugu, ez? Pozaren erdi hori egin behar da blindatu, gero post erdi izan da noizbait. 14koa. Rolls Royce auto bat da sonetoa alajaina. Errepidean koskarik gabe azkardoa, diseinu perfektuena. Barru erosoa. Sano behartua liteke errima, baina gara izaldatzen da ez aspertzeko adina. Kanpotik ez maitearren molde klasikoa, poeta zaharren lastan antigualekoa eta maixu maistren isuria eta zaina sentituko dituzuan eseri orduko. Nino agidari ala neurtitza dut zaldi. Tradizio ufadak fin dizu lagunduko. Eskueran dizkizu fortunatuko biharrak atzo ereindako 7 esaldi. 7 samuraien eran ukaldiz ukaldi. Gosari berantiarra. Berandu sartu ginen ohera edo agian gorputzari ez genion aspaldian eman zor zaiona luzaro ibili ostean deman. Atsedenik gabe ez dugu federik argian. Maindireetan etzanik esna naizen aldian, ertzean egon arren loaren errekan, barnen arrastiak diost geratzeko bertan. Loa arrotzen da, ez du hil nahi gosarian. Eman bizkarra erlojuei enelaztana, gurina urtu da prentsa irakurtzerako. Txori garenez, daukagu biok adar bana. Iritsi behar da egaz norberaren gana. Indar, temple, umore eta gogo biltzeko. Bizkarrean hartu baitzin, munduaren zama. Atxeden gabe, ez dugu federik argian. Maindiretan, etzanik esna naizen aldian. Erretzean egon arren, loaren errekan, barnen arrastiak diost, geratzeko bertan. Loa arrotzen da
Gertu aitzin munduaren zama. Munduaren zama. Munduaren